gure kamiseta ba, polita, baina claro, pues propaganda jarri bar izatea, pues ez da ondo iruditzen, ez da, ze, bueno. De modo, vamos, dirúa verdad, baina, claro, justo a igual empresa que es de igual, egokiena, que igual, patrocina checo, ya bueno, da buen modo, anguisarte, ya baina, bueno. Es camiseta polita, tía, ta vigarna de guay, verde, ya está, me copulita y dicho, ya está. Camiseta ando dao, ta, bueno, bein baino ez dut ikusi, eta, bueno, txukuna iruditu jat. Kolorea eta sama eta bizona. Bueno, ia berdina da, pasan urtekoarekin, bakarrik ondo dauena da, ia kenduko da ben hori propagandi, eta itxiko da garbi, baina beste guztia ondo dago. Kamiseta berez moderno, ikus, bueno, moderno, italiano, ez da, gaur egun ikusi ditugu nolako kamiseta mundialena ikusi ditugun talde askontza lezala, ez da, eta ematen dau kaleko pertsonentzat ez dela egin da, sabeiz, eta euki behar duzula gorputz propio, ez dakit kirola egiteko, eta no, bueno, ikusten dugu alde batetik, eterno jarretzen dagoela, baina bakarri ligarako, gero Europarako ibiliko dala oin BDK, atorren urtera begira BDK de jarrituko dago. Eta bueno, eta ez dakigu oindik BDK zenbait horren duko dagoen. Bueno.